nire izena honintzea amezaga da eta gatikako udalitzeko berdintasun ezin da. E, aurten ere, emakunderen autobus ibiltaria izango dugu aurriaren amairuan eta bertan era eraskotako ekintzak egingo ditugu gatika ere e, udal modura eta herri modura egunero ekintzekin eta jartun aldi ezberdinekin berdintzuago egin nahi dugulako. Beraz, e, urriaren amairuan, gaztetxoak, e, zaharragoak eta pertsona guztiak onbidatuak e, zaudete bertora, e, makunderen e, autobusa ikustera eta ekintza desberdinetaz e, disfrutatzera.